14 urteko etenaren ondoren, larun batean eman zuen lehen kontzertua Zaramak, Bermeoko kafe antzokian. Zarama birziklatua biraren estreinako kontzertua izan zen. Maiatzaren 22 bitartean, beste 3 kontzertu emango ditu, Bilbon, Atarrabian eta Gasteizen. Santurtzin sortu zen Zarama, 1977an. Euskal rock erradikala mugimenduko euskarazko rock talde mitikoa izan zen 80ko hamarkadan. 6 disko argitaratu zituen, 1984an desegin zen.